A saloaren ongeita bostetik abenduaren behatzia arte, enpresa oso tipetako langileok bozkatzera deituak gira. Amaika langile baino gutiagoko enpresetako langileok, ez dugu delegaturik eta ordezkaritza sindikalarik gure lantokietan. Hauteskunde horiek, aukera garrantzitsu bat dira gure langile ahotsa entzunarazteko. Gure bozkak, balio ukanen du batez ere sindikatuen ordezkaritasuna kalkulatzeko eta prudom lan auzitegiko osaketarako. Ipar Euskal Herrian, langile gehienok enpresatipietan lan egiten dugu, eta enpresa handietan bezala egiazki ordezkatuak eta kondutan hartuak izan nahi dugu. Lab sindikatua, oztopo guzian gainetik hauteskunde hauetan aurkezten da. Lan baldintza onak aldarrikatzen ditugu, eta bizi duina segurtatuko digun lantxari bat. Guretzat, Ipar Euskal Herri mailako negoziazio batzorde bat sortzea ezinbestekoa da, gure aldarrikapenak gauzatzeko. Hemen bizi eta lan egiten dugu, hemen erabaki nahi dugu. Bozka bakotsak garrantzitsua da. Linean bozkatzeko, kodigoak gutunez zure etxean jasoko dituzu. Beraz zuk ere lab bozkatu. Bozka lab!